Kaixo, Marta naz, Athleticeko jokalaria eta gaur erakutsiko dizuet egin ditugun indar ariketak. Batez ere landu dugu gorputzaren goiko atarreko muskulak eta kore apur bat. Ariketa bakoitzeko dira 30 segundu lanerako eta 15 deskantsurako. Eta zirkuitu guztiari 4 buelta eman behar dizkiogu. Venga ba. Orain, B ataleko muskuluak lantzeko ariketa batzuk egingo ditugu. 5 ariketa dira. Ariketa bakoitzeko 8 errepikapen eta zirkuitu guztiari 4 buelta emango dizkiogu. Ariketa honetan ez dira errepikapenak egin behar, 40 segundu aguanta behar dira horrela. Orain, B ataleko muskuluak lantzeko ariketa batzuk egingo ditugu. 5 ariketa dira. Ariketa bakoitzeko 8 errepikapen eta zirkuitu guztiari 4 buelta emango dizkiogu. Ariketa honetan ez dira errepikapenak egin behar, 40 segundu aguanta behar dira horrela.